Les damos la bienvenida, welcome, ongi etorri, a la gala de clausura del Festival Internacional de Cine de San Sebastián 2025. Recibimos a la actriz Itxaso Arana. Gurekin ditugu Itxaso Arana eta Oskar Lasarte antzezleak. Gabon, gaur pasiozko eta bokaziozko arte bat ospatzen dugu, zinema alegia. Gaurkoa bezalako gauetan, lamur handia ikusten baduzue ere, zinemak egundoko lana dakar berekin. Alegin eta zailtasun handiak bertan aritzen garenon 189%. Por eso queremos empezar esta gala de... Horregatik hasi nahi dugu amaierako galau, iraunkortasunaren, insistentziaren eta ausardiaren aldeko mezu batekin. Duelago batzuk gutun bat jaso genuen irakurri egingo dizuet, kaixo Enrique Amilibia naiz, inaugurazio gala ofiziala eta Euskal Zinemaren gala aurkeztu nahi nituzke. Down sindroma duen antzezlea naiz eta kosta egiten zain neure burua ezagutzera matea. Enrique idazteagatik eta zure talentua eskaintzeagatik, uste dugu zure ausardiak saria merezi duela eta beraz, Gabon, Enrique non zaude? Gabon, Enrique, igo zaitez zurekin. Zatozona. Muy bien. Toma esto para ti. Hau zuretza da. Bienvenido al festival. Ongi etorri zinemaldira, Enrique, esan duzu saiatu arren kosta egiten zaizula. Usurbilen ikusi zindugun uda honetan antzerki laburreko bakarrezketa jardunaldi batean, bai, asko zaindu zaitugu, bai. Eta zuk zeuk aurkeztea gustatuko litzaiguke zinemaldiaren laburpen bideoa. Ba, mi esker. Ados? Oso ondo, gaina ze público majua, Qué guay. Bueno, han pasado muchas cosas bonitas. Gauza politasko gertatu dira aurten. La más bonita, Politena da, milaka eta milaka pertsonek zinema aretoak diferentes salas, bete dituztela emanaldietan, Kursaleen eta Victoria Eugenia. estrellas como... Baita ere izarrak etorri dira, Jennifer Lawrence, Jennifer Lopez, eta bueno, egon dira ere une ahaztezinak horregatik, Lo que voy a presentar ahora, orain aurkeztuko dudana da, lo más destacable... laburpen bada ikusteko zer gertatu den zinemaldi honetan. Espero dut, zuen gustokoa izango dela. Elkarrezketa sortu nahi dugu filmaren bitartez. Guazen. Vamos para allá. Enrique, mila esker eta gera zaitez urbiletik gala jarraitzera, bale? Todas estas imágenes... Ikusi ditugun irudi horiek guztiak gure historiaren parte dira jadanik eta zinemaldiaren bazkide diren erakundei esker izan da posible Donostiako udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako Gobernuko Kultura Ministerioa. Abesle ofiziali ere eskerrak eman nahi dizkiegu Radio Televisión Española, EITB eta Movistar Plus. Eta baita gure laguntzaile ofiziali ere, Audi eta Kutxabank. Bueno, Óscar, hace un año... Oskar, duela urte bete, Es el enemigo, la película Gilaren filma aurkeztu zenuen zinemaldian.
Eta ikusita nola dauden garai hauek, mesedetxo bate eskatu nahi dizu. Zergatik ez duzu kaskoa jartzen eta telefono hartzen eta zure magia egiten. Bai, bale, ederki, ondo iruditzen zait. Qué casualidad, ¿no? Kasualitatea, hemen egotea, ez, kaskoa. Voy a ponerme esto. Jarriko dut, gogoratzen naizen nola funtzionatzen duen. Ze, bueno, hilapentzaileak akatu ingo nau, baina tira. Unetxo bat, segundotxo bat, Aquí está. hementxe. Hola. Kaixo. Netanyahu. Hor aldago Netanyahu, barkatu, Putin esan nahi nuen. Bueno, barkatu Donald, bueno, barkatu Milei. Bueno, etxai altzea. Sí, no, sí, me vale cualquiera. Bai, edonor balio du. Edonor balio du jar dadila zinemakoa gara. Sí, era para decirles que... Esateko kamerek balarik jaurtitzen ez dutela esateko zen. Nola zuek tiro egiten ari zareten ez, kamarei. Bueno, egin ezake zuen gauza, kamerek egiten duen gauzareko karrana izaten da gizen, edo irikita duzula ateratzea, baina ez da horren besterako gogoratu ere. Zineman ez dagoela, ez petroliorik, ez lur arrarorik ere, ideiak baino ez dira guk ditugunak eta sentitzen dut, baina ideiak ezin dira kupeletan sartu. Eta bai, aizu, eta gaur filmen bat zentzuratzeko asmorik alduzue? Bai, hainbeste? Era por añadir una... Bueno, bat gehiago gehitzeko zen, bai, nire koinatuaren oporren filma adibidez. Bai, hori esaten duzu ez duzulako ikusi. que solo por... Bueno, arrazoi ideologikoengatik bakarrik dela, bueno, niretzai bat ere logikoa eriditzen. Bueno, esan zentsoreari negoziatzera bidaliko dugula Javier Bardem. Bai, hoixe, bai. Bai, eta, bueno, badakit luzatzen ari naizela, baina bakizu zer gertatzen da zenbat eta gehiago hitz egin erekin, denbora gutxiago eskentzen diozu genozidioari. Bai, baina tira. Hoi azal gogorra, esaten du tankea oztuko zaioela, bueno, aio, urren arte. Txalo bero bat, Oskar Lasarte, Pilaren paperean, Donostiako zinemaldian. Les recordamos que en este festival... Gogorarazten dizuego, memoria historikoa gogoratu dugula aurten Espainiako gobernuaren ekimena. Eta orain hasiko gara sariak etxe-etxean behar dituzten hoientzat. Ikasleak hain zuzen ere beren lehen film laburrak aurkitzen dituztenak. Nest Media Pro Estudio. Karreira bezalako zinemagile ezagunak. Aurten, Nest Media Pro Estudio sarien artean, aipamen berezi bat egin diote Milan Kumarren The Old Bull Knows or Once Knew filmari, eta Nest Media Pro aurtengo sariduna How to Listen to the Fountains de Eva Sajanova-Rena. Mucho ánimo. Animo handia gogoz lanean ari zereten zinemako ikaslei eta denoi gauza bera esaten dizuet bihotzez ondo ordaindu zuen antzezlei eta aurrekonturik ez baduzue gutxienez bajarri Katerinon bat beraientzat. Zinemaldian zehar, ziklo eta ekitaldi paralelo ugari egoten dira, hala nola industriaren sarien banaketa, Europa, Latinoamerika koprodukzio foroa, garapen fasean dauden proiektuak finantzatzen laguntzen dituena. Aurten, 14 urte berte ditugu lankidetza hau bultzatzen. Duela egun batzuk foroaren gala ospatu zen eta jarraian haren laburpena ikusiko dugu. Os damos la bienvenida al anuncio de los premios de Industria 2025. La coreana, un poema ferromagnético de luz y memoria. Gracias al Cinemaldi por esta oportunidad. No me dejen morir solo, de Francisco Rodríguez Teatro. Lo que sigue es mi muerte, de Laura Baumeister. Gracias al festival por ser una casa para nosotras. La piel del león, de Álvaro Bregner. Gracias a toda la gente que organiza el foro de coproducción. Lo que sigue es mi muerte, de Laura Baumeister. Este premio se lo quiero dedicar a Nicaragua
No me dejen morir solo, de Francisco Rodríguez Tearo. El Foro Coproducción es una instancia súper necesaria para los proyectos de Iberoamérica. El premio de la industria WIP Europa es concedido por A Contracorriente Film, Best Digital, Deluxe, Content Service Spain, Dolby Iberia, Láser Film Cine y Vídeo, Nephilim Producciones y No Problem Sonido. Consiste en la postproducción de una película hasta un DCP subtitulado en inglés y español y su distribución en España. Thank you very much for giving us this great opportunity to showcase our project here. Premio Ejeda Platino Industria al mejor WIP LATAM, otorgado por Ejeda, Sociedad de Servicios de los Productores Audiovisuales, y dotado con 30.000 euros para el productor mayoritario de la película ganadora. Muchas gracias por permitirnos compartir esta historia. Premio de la industria WIP LATAM, concedido por las empresas A Contracorriente Films, Best Digital Deluxe Content Service, Dolby Iberia, Láser Film Cine y Vídeo, Nephilim Producciones y No Problem Sonido. ¿Qué consiste en la postproducción de una película hasta un DCP subtitulado en inglés y su distribución en España? Gracias al Festival de San Sebastián, que me ha dado tanto desde el inicio de mi carrera. Muchas gracias por seguir teniendo una mirada en el horizonte latino. El Zinemaldi otorga un premio... Zinemaldiak sari berezi bat ematen dio giza garapenari, pobrezia desagerrarazteari eta giza eskubideak bete-betean baliatzeari ekarpena egiten dion film espainiar edo iberoamerikar bati. Aurten Espainian, Argentina, Mexikon, Txilen edo Kostarrikan ekoitzitako 7 film lehiatuko dira Espainiako lankidetza saria Inés López del Pinok emango du AECIDeko komunikazio buruak. Gabon Donostia, buenas noches amigos y amigas. Gabon adiskideak, mehatxuak eta ziurgabetasuna nagusi diren une honetan, film irabazleak identitatearen eta memoria kolektiboaren zentzu bat aldarrikatzen du. Etengabe eraikitzen ari dena non pertsona guztiek beren aniztasunetik elkarrekin itxaropenez bizitzeko espazio bat sortzen laguntzen dute. Espainiako lankidetza saria Historias del Buen Valle, Good Valley Stories, entza da, Jose Luis Gerinena. Jose Luis Gerin, zuzendariak jasoko du saria. Muchas gracias. Eskerrik asko, sari honengatik, lankidetza sari honengatik. Egia da filma lankidetza baten emaitza dela, auzokoekin egindakoa jatorri anitza dutenak. Eta gainera de distintos lugares. Toki askotako ekoizleen laguntza izan dut. Eta burura datorkit lankidetza dela guk dugun antidotorik onena. Politika eskluyenteen aurrean nazionalismo emergente horiek bultzatzen dutena. Egun hauetan maxima bat etorri zait gogora Alejandra Pizernikena. Eta honela dio, nire aberri bakarra nire oroimena da, eta ez du ereserkirik. Eta nik nire burua hor islatuta ikusten dut, bete-betean islatuta maxima horretan. Eta aitortu beharra daukat, gaur egun bandera bakarra dagoela, ni antipatria naiz, eta bandera bakarra dagoela ni ordezkatzen hauena hauxe da. Eta izan ere ez da bandera bat, hau da sandia bada, hau da sormen hutsa da bandera irudikatzeko debekatuta dagoen lekutan. Zentsuratuta dagoen lekutan erabiltzeko, beraz eskerrik asko hartzeagatik. Eta gogorarazi nahi dut, nire ekoizleak esan dit Kanen, behartu egiten zuten insignia hauek erretiratzera. Eskerrik asko, beraz, Donostiari. Donostia zinemaldia aitzindaria izan zen zinema alorrean feminismoa sustatzen.
Aurten, emakumezko aktore bat da gure karteleko buru, Marisa Paredes. Donostia saria eman diogu bere garaian kristalezko sabaia hautsi zuen ekoizle bati, Ester Garziari, eta talentu handiko Jennifer Lawrence aktore gazteari. Duela ia 20 urtetik ona, Espainiako telebistarekin batera, beste begirada bat saria ematen dugu genero ikuspegia duten filmei. Epaimaikide hauek emango dute saria Amaia Areñaga, Maria Solana eta Gemma Blaskok. Gabon, jaun Andreok, Espainiar irrati telebistaren izenean gaurkoan bestelako begirada saria banatu behar dugu, baina aurretik aipamen berezi bat egin nahi dugu. Antes de la entrega del premio... Saria eman aurretik aipamen berezi bat egin nahi dugu. Beste begirada batek eskatzen dugu beste aldera ez begiratzea, atzera pausorik ez ematea konkistatutako eskubideetan. Eta ez ustea inori gure ordez erabaki dezan. Horregatik, uste dugu, aipamen berezia merezi duela Dolores Fontzik zuzendutako Belen filmak. Saria jasoko du Isabel Añok. Eta orain bai, epaimai honen erabakiz, aurten Radio Televisión Korporazioaren saria, otra mirada beste begirada bat, 2025, pertsonaia femenino komplejuen lanari esker egindako historio bada, genero begirada batek zeharkatzen duena, eta baita ere nortasun sendo adierazten duena, gai horrek dei egiten digu, osasun mentala, gaixotasun mentalak eta haien ertzak. Film hipnotikoa, bisuala eta soinu aldetik paregabea, artistikoki bikaina gainera. Bai, hizkuntza zinematografikoak hitzek batzuetan azaltzen ez dutena azaltzen du. Eta ez gaude historia errepikatzera kondenatuta, zirkulua hautsi daiteke, korronteen zentzua alda daiteke. Horregatik, eta askoz gehiagogatik, RTV otra mirada beste begirada bat 2025 saria Milagros Mumentaler zuzendariaren Las Corrientes filmerentza da. Saria jasoko du Isabel Añek. Bueno, muchísimas gracias. Bueno, eskerrik asko. El equipo de Las Corrientes. Las Corrienteseko taldearen ordezkari gisa nago hemen. Zuzendariak Milagros Muntalerrek eskertzen du saria eta bereziki ere Atalanteri ere eskertzen dio. Berak beti izaten duen begiradarekin banatzen dituen filmetan eta bereziki eskerrak Milagros Mumentalerri izan duen fedeagatik, konfiantzagatik, zinemaren indarran eta hartzen dituen arriskuetan eskerrik asko. Hau Donostia da, Euskadi da. Munduan gastronomia gehien zaintzen duen lekuetako bat. Hala izanik, gala hontan, noski, gastronomiari eskainitako sari bat dugu Culinary Cinema Basque Culinary Centerren laguntzarekin. Saria emateko, hemen dugu, Ana Castillo epaimahaiburua. Buenas noches, Gabon guztioi. Gabon. Proiektu ausarta eta arriskutsua izateagatik, adiskidetasunaren boterearen eta komunitate bakarrak eraikitzeko janariak duen gaitasunaren historioa kontatzen duelako, eta gainera ezinezkoa da pertsona talde honekin eta bere espiritu hautsi ezinarekin ez maite mintzea. Culinary Cinema saria manmentza da, nan feixena. Nine Fax zuzendaria eta magingarniak gidoilariak jasoko dute saria. Hola, muchas gracias. Kaixo, eskerrik asko. Benetan atsegina da, ohore bat hemen egotea. Eskerrik asko. Eta
tolerantzia bultzatzen duen film hau saritzeagatik. Eta gainera, erakusten dizkigu komunitateak elkarren artea laguntzen diotenak eta maitasuna zabaltzen duena sukaldaritzaren bitartez eta modu bikaina da gainera itxaropena zabaltzeko, horixe da, esan nahi nuena. Eta horregatik, egin dugu proiektu hau adiskideen artean, familia arteko proiektua izan da. Eskerrik asko nire ekoizleei bioi gugan sinetxi dutelako, gure lagunak baitira gainera. Eta gainera eskerrak Matt Batchloiri, argazki zuzendariari, nire senarrari, nire seme-alabei, nire gurasoei. Eta baita ere ekoizle ejekutiboei. Pertsonaia nagusiak filman ere ohore handia due hotel vietnamita onena baitute New Yorken. Honegin denoi. El cine vasco vive uno de sus mejores momentos. Zinemaldiak bere une historiko onenak bizi ditu. Batez ere goian jasoituen sariak ikusita, eta Canesen ere bai. Eta euskarazko zinema sustatzen eta poz handiz ikusten ditu bildutako fruituak. Aurten ere, zinemaldiko euskal film onenaren irizar saria emango dugu. Epaimahaikideak erabakitzen dute irabazlea zein den eta saria emateko hemen ditugu Ana Gabarain, Aia Cruz eta Urtzi Urkizu epaimahaikideak. Ongi etorri. Gabon, buenas noches. Gabon. Aurtengo irizar epaimaiak, aipamen berezia egin nahi dio Marta Medina eta Enrique Lavigne zuzendarien El último arrebato dokumentalari. Y ahora vamos con el premio. Eta guazen orain irizar sariarekin. Modu konplexuan tratatzeagatik, sentsibilitate berezi eta handiz, eta hori guztia, umorea bistatik kendu gabe gainera. Gidoia eta elkarrizketa sutilak, bikainak dituelako, eta hoiei aktoreek bizia modu apartan ematen dietelako, irizar saria, Alauda Ruiz de Azua zinemagilearen Los Domingos filmarentzat. Saria jasoko dute Alauda Ruiz de Azua zuzendariak eta ekoizleak Marisa Fernández, Armentero, Sandra Armida, Naikari Ipina, Manuel Calvo, Guillermo Farré eta Fran Araujo. Gabon. Qué emoción. Hau emozioa, enuen espero. Muchísimas gracias. Eskerrik asko. Bai, banoa. Se siente muy especial. Benetan oso berezia da niretzat sari hau jasotzea, film hau hemen egin dugu hemengo taldearekin, maitasun osoz egin dugu filma, eta oso berezia izan da ere, hemen aurkeztea, estrenatzea Donostian, oso abegion egin duguzue, eskerrak sari honengatik, oso berezia da niretzat, eskerrik asko. Y vamos con el primer premio del público. Eta publikoaren lehen sariarekin goaz orain, Donostia Hiria saria, Europako film onenari ematen zaio, Perlak sailean aurkeztutako film guztien artean eta proiekziotara bertaratutako publikoak bozkatuta. Zinemaldiaren arrakastarako, zinemaldia iristen denean, hiria eraldatu egiten da eta donostiarrek dena ematen dute. Emanaldietarako sarrerak berehala agortzen dira eta hiriak milaka bisitari jasotzen ditu. Saria emateko gurekin dugu Kira Miro aktorea. Buenas noches, Gabon guztioi. El premio del público... Donostia Hiria publikoak Europako film onenari ematen dion saria da, eta honentzat da. Amélie la métaphysique de Tube, Little Amélie or the Character of Rain. Recoge el premio su codirectora Maylis. Saria jasoko du bere zuzendarikideak Maylis Balladek. Thank you so much.
Eskerrik asko. Anxious in public, but Benetan pozik nago, urduri jartzen naiz publikoan hitz egiterako orduan, baina ore handia da benetan. Eta nire testua irakurriko dut, ze berriz ere esango dut oso urduri nago. it's too impressive. I couldn't imagine Benetan izugarria da. Ez nuke sekula imaginatuko hemen egongo nintzela. important films. It's not here. Horren zuzendari zoragarrien ondoan, hain film honen ondoan niretzat ohore handia da, eta gainera nire talde osoarentzat ere bai. Thank you so much to Drawers, da. Taldea horrela dugu izena, eskerrik asko Donostia Zinemaldiari, baita ere gure banatzaileari, kontraka korriente, eta baita ere aukera emateagatik, aukera paregabea eta aparta gure filma erakutsi ahal izateko, Amélie filma, eta bere mundua. Mugarik ez duen mundua. Mugarik ez duen mundua, naiz eta bere alde iluna ere izan. Espero dut pertsona asko aurkituko dutela berriz ere haurtzaroaren begirada hori. Film hau ikusten duzuenan, espero dut aurren begirada berreskuratuko duzuela. Eta barkatu nire ingeles kaskarragatik, dio zuzendariak. Eskerrik asko. Thank you especially to all the spectators. Eskerrik asko bereziki zinemaldi honetako ikusle guztiei izugarri gustatzen zaitze harrera ona egiten duzuen. Artearen bitartez saiatzen gara bide bat aurkitzen. Bide bat iluntasunaren kontra egiteko, giza eskubideak iraunarazteko eta elkartasuna bilatzeko mundu osoan. Argi gera dadila erabat aurka nago genozidioaren aurka nago, Palestinako genozidioaren aurka gaur egun gertatzen ari dena. Hainbeste pertsona errugabeen aurka egiten dena, baita ere munduko beste bazter batzuetan. Gelditu behar dute genozidioa. Ezinezkoa da bizitzea ez badugu empatiarik. Empatiak iraun behar du, gailendu behar du. Espero dut, nire bihotzaren barru-barrutik, zinemaren bitartez, filmen bitartez eta gure kontakizunen bitartez, kolektiboki gai izango garela bake mundu bat sortzeko eta batez ere gaztei erakusteko. Azkenik, eskerrik asko, zorionak nire familia grafikoari, nire zuzendari kideari, baita ere, arte zuzendariari, eta taldeari ere bai, artista zoragarriak baitira, eta hasieratik abentura honetan gurekin batera etorri direnak urteetan zehar. Eta gainera indar handiarekin lan egin dutenak ekoizlei ere eskerrik asko, eta baita ere noski nire familiari, eta seme-alabei mil esker beren laguntza mugagabeagatik eskerrik asko denoi. También han sido los votos del público los que otorgan el premio Ciudad de Donostia San Sebastián a la mejor película de la sección. Eta ikusentzulen botoak izan dira laber, Perlak saileko film honenaren Donostia San Sebastián iresarien irabazlea erabaki dutenak hementxe dugu, antzezlea eta zuzendaria Miguel Ángel Muñoz. Gabón, Donostia. Buenas noches, San Sebastián. El premio Donostia hiria publikoaren saria film honenari hau da. The Voice of Hind Rahab. Saria jasoko dute ekoizleak Odessa Rae eta Motaz Males antzezleak. Good afternoon. Gabon. Eskerrik asko. Thank you. Eskerrik asko. Receiving this award tonight is sari hau jasotzea this award signifies ore handia da guretzat.
meeting the voice. Sari honek esan nahi du gure publikoaren bihotzak entzun duela Jazi Rajaben ahotsa. Hau da, gainera beren ahotsa altxatu dutenak, isilik egon nahi ez dutenak. Jin, neskatila bat kotxe batean ordu asko zarrapatuta egontzena. Ezerezean laguntza erregutuz, bere salbatzaileak iritsi zirenean azkenean. What Hen did Isiltasuna nagusi zen. Zer egin zuen Hikek? Zuzenean laguntza eskatu zuen salba zezaten. what Kauthar has done is extend the call. Baina azkenean hil egin We zen dedicate Hik. this award wholeheartedly Sari hau eskaini nahi diogu barruti Jin Rajaben familiari, amari eta baita ere gainerako familiari. of unbearable grief. Haren oroimena aurrera eramango dutenak oinazea handi honen erdian. Eta gainera sari hau eskaini nahi For diogu the Palestinian Red Crescent, who batez ere voluntario guztiei, deiak erantzuten guztiei, ilargi erdi gorriko voluntarioei. call to the world on behalf of every Gainera, in this ahotsa altxatu behar dugu, of the midst gainera. of this devastation of this Ari genocide gara and conflict sarraski bati buruz hitz egiten, genozidio bati buruz hitz egiten, munduan nagusitzen ari dira gatazkak. Eta film honek lekuko bat ematen du familia guztiek bizi duten sufrimendua. Eta baita ere arrisku handiak bizi dituzten pertsona gizadiaren izenean, talde guztiaren izenean, eskerrik asko gure bihotzetik. Eta ahots hau mundu osoan zehar barraiatu dadila eta duintasunaren eta askatasunaren alde egin dezala, ez baitira hitz hutsak Palestina askatu. La filosofía de... Zinemaldiaren filosofia da zinemak ez duela oztopo fisiko edo mentalik. Horregatik, Zabaltegi Tabakalera saria film laburren, luzen, sailen, ikusentzunezko instalazioen, fikzioaren edo ez fikzioaren artean berezketarik egiten ez duena. Mugarik. Kamera bat eta kamera hori erabiltzen dutenen irudimena baino. Saria emateko gurekin ditugu Jael Fosiel eta Line Langebek epaimaikideak. Gabon Donostia. Eskerrik asko Zabaltegi. Eskerrik asko Zabaltegi, aste honetan ikusi ditugun 22 film berezi intrigagarri eta indartsuengatik. Golpe de Ker, One from the Heart, aipamen eman nahi diogu, Two Times Joao Liberadari, Paula Tomas Marquesen estreineko filmari. Historiari buruz duen ambizio handi eta jostalariagatik, Liberada ez ezik gu ere kontalari gisa askatuz, eta aipamen berezia Blue Heron entzat, Sophie Rombarirentzat. Iragani eskor bat, errealitatearen memoriaren artxiboen eta metxen arteko ispilu bat elkarrekin zatikatzeko saiatzeko duen modu ederragatik. For its unflattering ambition. Duen ambizio narratibo alda ezinagatik, non zinemaren hizkuntza non nahi dagoen. Ipuina berrirudikatzetik bi emakumezko pertsonaia boteretsu sortzen dira eta zaila da haiek ahaztea. Bisualki dotorea, narratiboki ausarta eta oso sakona. Zabaltegi Tabakalera saria... Zabaltegi Tabakalera saria... Lucille... Lucille Hatzihalilovitzen La Tour de Glace lanarentza da. Saria jasoko du zuzendariak Lucille Hatzihalilovitzek. Eskerrik asko, epaimaikideak, epaimaia, Donostia Zinemaldiari eskerrik asko, Jose Luis Rebordinosi ere eskerrik asko,
Nik aspaldidanik ezagutzen dut zinemaldia, nire film guztiekin etorri naiz, ona suerte ikaragarria izan dut hemen Donostian. Nire filmak, askotan publikoa zatitu egiten du, baina oso pozik etortzen naiz beti publiko honengana zinemaldi honetara. Beraz, sari hau partekatzen du nire koizlearekin, Muriel Merlan. Murielek sinetxe egin zuen proiektu honetan hasiera bertatik bere bihotz guztia jarri zuen proiektu honetan, baita ere bere garuna eta bere talentua aurrera joan zedin. Mila esker nire taldeari, Marion Cotillard, besteak beste. Eta azkenik, bakea mesedez. Latinoamerikako filmek, zinemaldiko sail askotan egoteaz gainera, sail propioa dute, Horizontes Latinos Make and Mark. Aurten, Chile, Uruguay, Mexiko, Brasil, Kolombia eta Argentinako filmak eskaini dituela. Sari hau emateko, arditzagun Pilar Palomero, epaimaiburua Tatiana Leite eta Christoph Friedel. Gabón. Desde el jurado de Horizontes Latinos epaimaitik nabarmendu nahi dugu aurtengo filmen aukeraketa oso estimulantea izan dela, oso sendoa, privilegio bat izan da istorio horiek ikustea, nola onkitu gaituzten ikustea, eztabaidatzea ere bai, eta zenbat begirada dituzten ikustea ere bai. Miretxe egiten ditugu zinemagileak, lan hauek sortu dituzten zinemagileak, eta bi aipamen berezi ematea erabaki dugu. Por su sensibilidad a revelar sentiberatasunagatik, gogortasunak markatutako testuinguruetan ere maitasunerako bideak ireki daitezkela azaltzen duelako eta benetan eta duintasunez transmititzen duen talde baten lanagatik. Lehen aipamena, Ana Cristina Barraganen La Hiedra filmarentza da. Buenas, Gabón. Guten Abend. La segunda mención, bigarmen aipamena, karismaz eta humore xarmargarriz betetako benetako pertsonaien unibertsoa erakitzeagatik, bigarren aipamena Daniel Hendelerren Un cabo suelto filmarentza da. Eta orain Make and Mark sariarekin guaz Horizontes Latinos. Erromantizismoa bizitzaren gogortasunetik ihes egiteko erabiltzen saiatzen den gizaki bat erretratatzen du keinu bakoitzarekin etxiz. Bere begirada humanista eta samurragatik gizaizeraren kontraesanei buruzko ikuspegi kritiko eta ironikoarekin kombinatuta. Saria Make and Mark Horizontes Latinos saria Simon Mesa Sotoren Un poeta filmarentza da. Saria jasoko du Simon Mesa Sotok. Bueno, estoy un poco nervioso. Urduri nago. Ez bainengoen hemen eta itzuli behar izan dut, benetan harrituta nago ohore handia jaso dudalako. Zinemaldiari eskerrak filma hartzeagatik, zinemaldi ederroni eskerrak. Eskerrak eman nahi dizkiot Kolonbiako talde osoari, filma egin zuten guztiei, gauza asko eskaini baitzituzten posible egiteko. Batez ere nire lankidei film hau hasi zen oso gauza txiki-txikia izaten. Eta Juan Sarmiento eta Manuel Ruiz nire lankideek hirurok borroka egin genuen film hau lortzeko. Nire amari ere Espainiako telebista ikaragarri gustatzen zaio eta ikusten ari baita esan nahi diot maite dudala. Beti endabil Espainiar telebista ikusten. Zinemarekin nuen frustraziotik sortu zen film hau. Gogorra da Latinoamerikan zinema egitea urteak eta urteak behar dira film bat aurrera ateratzeko. Beraz, sari hau eskaintzen diet, beraz film bat egin nahi duten guztiei Latinoamerikan. Eskerrik asko sariagatik.
Donostia zinemaldiaren ezaugarri nagusietako bat, talentu berria ezagutzera ematea da, eta zinemagile gazten talentua beste inork baino lehenago aditzera ematea da. Francis Ford Coppolak bere lehen saria irabazi zuen hemen, Pedro Almodóvarrek bere lehen filma aurkeztu zuen hemen, eta La Guerra de las Galaxias, galaxietako gerra hemen ezagutzera eman zen. Kutxabank New Directors saria oso berezia da guretzat, talentu berriaren lana sustatzen duelako. Saria emateko etorri da Marco Müller. Gabón, buenas noches. Ha sido un honor. Ore handia izan da, poz handia epaimahaiaren zati izatea, lau emakume zoragarriekin. Batera Beatriz Arias, Isabela Eklof, Charlene Fabier, Elsa Fernández Santos. Epaimahai honek aipamen berezi bat ematea erabaki du. Por investigar con valentía. Ausardiaz ikertzeko esperientzia sexuala eta politikoa aro bakar batean, Euskal Herriko eta Espainiako historian, jakin minez eta xetasunez gainera. Aipamen berezia, Aro Berriarentzat da, Irati Gorostide Agirretxerentzat. Creo que falta el premio. Uste saria falta dela orain? Eta zuzendaria? Esta era la mención especial, ¿no? Hau zen, aipamen berezia, ez? Bien. Sí. Y vamos ya con Eta orain 2025ko Kutxabank New Directors saria aurkeztuko dugu. por abordar un tema. Dagoeneko ezaguna den gai bati nabardura eta errealismo berriekin heltzeagatik, eta gai konplexu eta saldatzaile bat argi eta modu sentiberan ukitzeagatik. Film honek publikoarekin konektatzea lortzen du. Alekzionatu gabe, irakurketa moralistak saiestuz, epaiketarik egin gabe eta sakontasun emozional eta zintzoa mantenduz. Gainera, protagonista gaztearen hauskortasuna eta egiazkotasuna nabarmendu nahi dugu bere antzezpenean. Kutxabank New Directors saria Vetlos Whiteless da Danimarkakoa Emily Talundena. Saria jasko dute ekoizleak Ana Damergar, Solestet eta Clara Hansen Krainoek. Thank you so much. This is really Eskerrik asko, benetan berezia da saria guretzat, orea handia da. Talde osoaren izenean jasotzen dugu. Lehenik eta behin zuzendariak ezin izan du gaur gauean hemen egon. Emily emozionatuta dago, Emily Talon pozik dago aintzatespen honekin. Hau da neska gazte baten konplexutasuna adierazten da filman. Baina baita ere lotsa sentitzen duena eta baita ere nerabeen erantzukizuna inguruan dituen nerabeena, zintzotasunez eta sentibratasunez landu du gaia Emilik eta guk lagundu egin diogu horretan. Film honek omenaldi bat egiten du. Taldea zoragarria izan da. Sari hau denona da, talde osoarena. Gu guztiok ordezkatzen gaitu, gu guztiok ekarpen funtsezkoa egin du. Bereziki eskerrak epaimaiari sari hau emateagatik. Eta azkenik eskerrik asko zinemaldiari. Utzi egin digulako hemen egoten, hainbeste zuzendari zoragarriekin ondo pasa ezazuela gaua. ¿Sabes que con todo esto de las películas y tal, a mí se me viene mucho... Itxaso, badakizu topikoa dela zinemaren magia hitz egitea. Klitxea da, baina, bai, klitxe bat da, zegoizeko bostetan jikitzen garenean, zinemaren magia, desagertu egiten da, batean desagertzen da. Baina, nik erakutsiko dizu zinemaren magia benetan existitu egiten dela, bai. Baina,
denok lagunduko didazue eta gero etxean ere bai egin dezakezu. Aterazazu mugikorra, zakit denok mugikorra duzuen hor. Bueno, ez dakit, bueno, jarri kalkulagailua denok, etxean zaudetenok ere egintzazu hori. Vamos a poner la calculadora. Eta, bueno, kalkulagailua jarriko dugu. Bueno, nera ere idazten ari zait orain. Vale, y tienes la calculadora. Eta, bueno, kalkulagailua jarrita duzue. Bueno, a ver, ia laguntzen didan hemendik norbaitek. Adibidez, zuk. Un número de 6 cifras. Esan 6 zifratako zenbaki bat. Te has lanzado entero y... Bueno, bai, 6. 624.000, ¿cuánto? 624.300. Bai, 624.300, bueno, denok apuntatzen dugu, eta biderkatu egingo dugu. Eta orain zure ondoko lagunak beste zenbaki bat, hola, handi bat. Izan dieteke milioikoa ere bai. 6.104.000... Bai, ederki, oso ondo. Ahora le damos a... Orain, emango diogu berdin ikurrari eta zenbaki hau ateratzen da. Oso motza ematen duena. Eta orain, zenbaki honekin emango diogu biderkatu berriro. Eta begira, zu, bai, esango didazu beste zenbaki bat? Bai, hola. Grandísimo. Handia, Espera, es que muy largo. Txontxo pixkatu soluzea da. 2 millones... 2.700.000 eta 25. Ez, hiru zenbaki, bota. 687 esan duzu. 2.725.000, bueno, hori da bururatu zenion lehenengoa berak beti buruan duen zenbakia da. Zer gerta ere, beraz, emango diogu berdini, eta zenbaki hau gelditzen da hemen ikusten duzuen hori, eta orain mesede lagundu, eta horrela egingo duzu bihatzarekin, eta askotan emango diezu zenbaki jaz gertatzen den. Bai, lehenbizi emango diogu, ken ikurrari emango diogu. Kendu, emaiozu, hola, askotan, emaiozu. Ederki, zenbaki bat gelditu da ere, oso motza. Hau denok apuntatu behar dugu. Kenketa eta zenbaki hau jarri behar dugu. 103, bat 0-3, 854, 848, eta 089. 103, 854, 848, eta 089. Bueno, bingorik, bai, bingorik ote dago, eta orain emango diogu berdini, eta hau beti egiten dut goratzeko, nik gauzak aldatu behar ditu dala zinemak egiten dudanean, eta ondo fijatzen bazarete zifra hau gelditu da. Irailaren 27 eta 9 dira. Impresionante. Benetan harrigarria. Multifacético. Irailaren 27 eta orain bizi dugun ordua. Benetan harrigarria. Bueno, espero dut etxean aterako zitzaizuela. Bueno, nire etxet atera ni letratakoa naiz, baina, bueno, bai, seguru amonari ondo atera zaiola. Hona hemen, gaueko unerik bereziena. Donostia Zinemaldiaren 73. Edizioko sail ofizialeko sariak emango ditugu. 16 film genero desberdinetakoak dira, 7 sarien irabazle posibleak. Sari ofizialak emateko Zinemaldiaren edizionetako epaimaia hartuko dugu orain. Hauek dira Kidea Giacopola, zuzendaria gidoilaria eta antzezlea, Mark Strong antzezlea eta ekoizlea, Anne Dominique Toussaint ekoizlea eta antzezlea, Laura Carreira zuzendaria eta gidoilaria, Joe Donju antzezlea eta ekoizlea, Lali Esposito antzezlea eta abeslaria eta musikagilea, eta epaimaiaren presidentea, zuzendaria, ekoizlea eta gidoilaria, Juan Antonio Bayona. Gidoi onenaren epaimaiaren sariarekin hasiko gara. Saria emateko hemen dugu Anne Dominique Toussaint. Bonsoir. Gabon. Epaimaiaren saria gidoi onenari, Joaquim Lafosse, Chloé Duponchel eta Paul Ismael entza da.
Jours se printela, 6 Days in Spring filmarentzat. Joaquin Lafoz eta Chloe Duponxelek jasoko dute saria. It's an opportunity for me to say thank you to Chloe. Aukera bada niretzat, More than 1 year. hau da, It was wonderful. urte betez baina gehiago gara elkarrekin biak eta zoragarria izan da. Eta lehen aldiz, saiatu naiz egiten tragedia ez den zerbait. Hau da, zerbait goxoagoa egiten saiatu naiz behintzat atsegin handia izan da zurekin lan egitea. Eskerrik asko epaimaiari noski, gainera epaimaiaren zuzendari presidenteari eta baita ere publikoari. Erreakzioa oso ona izan baita, publikoak oso ondo erantzun du. Thank you very much. Thank you to Eskerrik asko. San Sebastian Festival. Thank you. Eskerrik asko Donostia Zinemaldiari, epaimaiari. I really enjoy writing this film. Izugarri gozatu dut film honen gidoia idazten. Beraz oso garrantzitsua izan da edertasuna aurkitu ahal izatea xehetasun guztietan eta gauza txikietan. Eskerrik asko. Thank you to the actors. Continuamos con el premio del jurado. Argazki honenaren epaimaiaren sariarekin jarraituko dugu Cho Dong-yuk emango du. Kaixo. The jury prize for best cinematography Argazki honenaren epaimaiaren saria goes to Po Esteberentzat da, Los Tigres filmagatik. Eta besteek jasoko du saria. Thank you so much. Eskerrik asko. Hola, buenas. Kaixo, Gabon. Bueno, primero... Lehenik eta behin eskerrak eman zinemaldiari, epaimaiari ere, mila esker, gero partekatu nahi dut argazki zuzendariarekin, hau ere berea baita. Eta gero eskinena dio nire familiari. Ze filmaketaren erruz beti ari dira planak aldatzen, eta beti egin behar dute, nik egiten dudana. Eta azkenik nire familiako, Sevillako familiari, bereiekin dara matzat urte mordoa. Alberto eraman azazun nahi duzun lekura, antxe egongo naiz eta. Eta Koldo, Juan, Movistar, ekoizle guztiei, noski, eskerrik asko. Ondoren, taldeko interpretazio onenaren zilarrezko maskorra entregatuko dugu. Saria emateko, Lali Esposito. Hola, ahí estoy. Kaixo, errepartoko onenaren zilarrezko maskorra Es para Camila Platerentzat da, Belen filmagatik. Saria jasoko du Camila Platek. Hola, buenas noches. Kaixo, Gabon. Gracias. Eskerrik asko. ¿Quién es Belén? Yo soy Zein Belén. da Belen, ni naiz Belen.
Voy a leer porque Irakurringo dut, esto me sirve para oso urduri bainago, eta horrela antolatu egiten du nire burua, lehenik eta behin mila esker Donostia zinemaldiari. por haber seleccionado la película Belén de Dolores Belen filma hautatu duelako, Dolores Fonsirena, topaketa hau bultzatu duelako, eta baita ere epaimaiari eskerrik asko. Quiero dedicarle Eskaini nahi diot sari hau, nire lankide guztiei, Dolores Fonsi zuzendariari txalo bero bat berarentzat, Letizia Cristi, Malena Suárez, Laura Paredes, eta Iana Correa ere, Julieta Cardinali, eta Belen filmako lantalde guztiari bere lan gogorrik gabe ezin izango genuen film hau egin. Justizia eta egia aldarrikatzen duen filman. Eta ahal bazen, ahal izan zen. Eta eskaini gainera, esta concha de plata zilarrezko maskorrau, emakume mugimendutuko manuari, eta emakume argentinar guztiei, Belenen askatzea lortu zutena, eta arima eta bihotza eman ziotenen emakumeen borrokari eta oraindik ere egiten duguna, eta behin eta berez egingo duguna beharrezkoa den guztietan. Eskaini nahi diot sari hau, nire aizpari, nire bizitzako lagunari, nire amari, bere amatxak eman zituelako niren alde, nire semeari, nire hilobari ere bai, etorkizuneko keinuak baitira. Beleni, bere oihuaren garrasiak garaitu egin zutelako, eta aitormena emakume gazte guztiei, neskatila guztiei, eta Lea Valladaresek esaten zuen bezala kantu kolektiboak ez du sekula desafinatzen. Kantu hori etorri da gelditzeko eta sekula ez alde egiteko. Arro nago beraz nire ondar alea jartzean historia honetan, hori baita denon etorkizuna. Eta historia hau da guztien sua. A quien defiende la justicia, sino esa persona justizia defendatzen duelako, hau da, gaur egun Argentinan borrokan ari gara, torturatuak eta iraildea izan ziren emakume horiengatik guztiengatik. Vivan las mujeres. Gora emakumeak. Viva este amor. Gora maitasun hau, gora masa borroka, eta gu bizirik eta askeak izan nahi dugu. Belenek irabazi du eta Belen guztiak gara. Eskerrik asko. Momento de entregar la... Interpretazio protagonista honenari zilarrezko maskorra emateko unea da. Aurten ex equo bi antzezlerentza Jaco Polak eta Mark Strongek emango dute. Ex equo saria. Antzezpen protagonista honenaren zilarrezko maskorra ex equo Zhao Xiaohong entzat da. Heartbeats in the Cage. Heartbeats in a Cage. Saria jasoko du Zhao Xiaohongek. Hola a todos, soy Kaixo denoi, Zhao Xiaohong, antzezle txinarra naiz. 真的特别意外，今天在这里能有这么大的一个惊喜送给我。La verdad que ha sido una sorpresa. Egia esan ustekabe handia izan da, ez nuen imaginatzen hau sari hau lortuko nuenik gaur. 此时此刻，我特别想感谢一个人，我自己。在我的生命当中，不管在任何困难、磨难和绝望中，我自己从未放弃过我自己，一直在陪伴着我走到现在。
En este momento quisiera agradecer Une honetan eskerrak eman nahi dizkiot pertsona bati. en todas las dificultades, Hau la da, desesperación zailtasun y todo lo guztietan, que he pasado. etxipenean eta pasatu dan guztiaren ondoren. Thank you, thank you. Eskerrik asko. Nunca me he abandonado a mí misma. Nire buruari eskerrak eman nahi dizkiot, sekula ez dut etxi. 荣耀和开心，我最想分享给远在中国的我亲爱的儿子。孩子，妈妈爱你。 En este momento, este Une honor y esta honetan, felicidad ore quisiera hau eta compartirla poz con hau mi hijo, partekatu nahi que nuke está en nire China. semearekin txinan dago bera. Me quiere. Amak maite zaitu, seme. 谢谢我们剧组里所有的工作人员辛勤的付出和对我的关照鼓励，我才有今天的成果和大家的认可。感谢我们剧组所有的工作人员。 Gracias a todos los miembros del Eskerrik equipo, asko gracias por vuestro taldeko cuidado kide y por vuestro guztiei, apoyo. ni zaintzeagatik, zuen Gracias a babesagatik, vosotros he conseguido. zuei esker lortu dut sari hau. 最后呢，请小雨导演，我不知道我应该用什么样的语言对他表达感谢之情。 Finalmente quisiera agradecer al Eta director azkenik eskerrik asko zuzendariari, cómo expresar mi ez agradecimiento. dakit nola adierazi nire eskerrona. 因为我是第一次拍电影的，然后是您的认可、鼓励和支持，让我做到了我想做的事情，非常感谢。我和秦小雨导演的关系不止于是导演和演员的关系，是领导和下级的关系，其实更是一种战友，更像是一种亲人。就是很多东西想表达，但是有一个好的老师来指导我，完成了我梦寐以求的事情。这种语言，很抱歉我的词汇量有点匮乏，感谢。 Es la primera vez. Hau da lehen aldia, film bat egiten dudana, eta zuzendariaren laguntzari esker lortu dut erronka aurrera eramatea. Niretzat ez da bakarrik zuzendaria, ez da zuzendari hutsa, niretzat nire borrokarako kidea izan da, burkide bat izan da azken batean, nire familiako kidea da azken batean. Sekula nuke imaginatuko hemen egongo nintzanik, eskerrik asko beraz. 其实我想给大家分享的东西太多了，但是，可能准备的也有限吧，我就言简意赅。 Quisiera compartir muchas más cosas. Eta gauza gehiago partekatu nahi nituzke, baina badakit ez dagoela denbora askorik, beraz hemen utziko dut nire esku hartzea. 机会能跟大家分享我更多的故事。 Espero que en un futuro Espero dut etorkizunean ere compartir más historias. historia gehiago partekatuko ditudala zuekin. Eskerrik asko. 我有最重要的几句话，想说的是，咱们不管在世界各地的姐妹们，我希望你们在遇到困境的时候，看到我们的这部电影，从中能得到温暖、鼓励和支持力量，这就是我做这一部电影最大的意义了。 Por último, Azkenik, quiero compartir algo muy importante. gauza oso garrantzitsu bat partekatu nahi dut emakume guztiekin filma ikusten duzuenean. Filman aurkitzen balin baduzue babesa eta laguntza eta kontsolamendua ere, hori aurkitzen baduzuen niretzat izango da gauzarik onena, gertatu diteken gauzarik onena film honekin, hau da, horrek emango dio zentzua film hau egin izanari.
所有的评委老师，还有包括所有的粉丝们给我这么大的一个惊喜，非常开心，感谢，谢谢。Gracias a los miembros del jurado. Eskerrik asko ere epaimaiko kidei, mila esker ustekabe honengatik. Gabon guztioi. Buenas noches a todos. Gabon guztioi. Eta interpretazio protagonista honenaren zilarazko maskorra ex equo ere Jose Ramon Soroizentza da. Mas Palomas filmagatik. Recoge el premio José Ramón Soroiz. Saria jasoko du Jose Ramon Soroizek. Zorionak. Gabón, buenas noches. Esto es lo que menos me gusta. Gabon, hau da gutxien gustatzen zaidana. Baina, bai, eskerrak eman nahi ditut film honekin gertatzen ari zaidan guztiagatik. Lehenik eta behin eskerrak eman zinemaldiari. Por ser seleccionada. Filma Mas Palomas hautatu zutelako, hasteko. Eta gainera eskerrak eman epaimaiari. Sari honengatik. Eta orain bai, orain Jose Mari eta Aitor nun zaudete? Urrutik jarri zaituzte. Bueno, mila esker, mila esker. Mila esker Jose Mari haingioi zoragarria idazteatik. Eta bioi baitaren hitaz gogoratzeatik. Eta Vicente personaia aurre ateatzen lagundu diezuelako. Baita ere, eskerrak eman Moriarty eta pelikulako ekipo guztiari. Zoragarri izan dalako behakin lan egitea. Ni hor barruan itxoan, nahiko bildurtuta baino, maitasuna sentitzen nian ekipoen aldetik. Lagundu nahian, mimatu. Eta hori izugarri izan nuen, horrekin indarra hartzen nian. Eta indarra horrekin aurre segitzen nian, eta neburu izaten itxuan, ezindek atzea egin protagonista eiz. Ezindek gutxi egin. Eta horreatik esan nahi dut, saria hau ez dela nerea bakarrik bai, nik aur gaben etxea emango epainan. Parte hartu duen, pelikula honetan parte hartu duen jende guztiaren adala esan. Hoi esan nahi dut. Baita ere, esan, Jose Marita, zeai 40 urte, 50 urte emate dituala mundillo honetan, eta Mas Palomas izan dela inork emandiketen saririk handiena. Maite zaituztet eta mila esker. Bueno, guane familiekin hasiko naiz. Familie eskerrak eman. Familikoak beti horre oteia. Da sekula ez dut aukerek izan ezer esateko eta bila hause aprobetsatuko epa. Eskarrik asko familiari horre oteatik eta batez ere zuri, Kristina eta seme Blasei, momentu txarretan eta honetan batea ongi alako. Zure ere bada.
Quiero aprovechar este momento para gritar. Une hau aprobetxatu nahi dut garrasi egiteko. Stop genozidioari. Eta amaitu daitezela gerra guztiak, mesedez. Bueno, gaur nire momentu edanez, esan ingoet. Bia, ni lehorretako semea naiz. Eta lehorretako herriei esanen diot, oso arro nagola lehorretako izatetik. Eta beanare badala sari hau. Haupa lehorreta. Eta bukatzeko eskarrik asko honea etorri ziaten guztioi, zuek gabe, etzen txaloik entzungo eta. Eskarrik asko denoi. Eskarrik asko denoi. Zuzendari onenaren saria emateko unea iritsi da eta entregarako ongietorria emango diogu Laura Carreirari. Hi everyone. Kaixo denoi. Zuzendaritza honenaren zilarazko maskorra, Joaquim Lafosentza da 6 Days in Spring Saria jasotzeko filmarentzat. gurekin dugu Joaquim Lafos. Thank you very much for the Eskerrik asko. Eskerrik asko epaimaiari lehen aldiz ahalegindu naiz lan honetan. Film bat egiten, zuzentzen, haurtzaroko oroitzapen bat oinarri hartuta, eta atsegin handia izan da. Eskerrik asko. the wonderful actress Eia Aidara, because Eskerrik asko Eia Aidarari, antzezle bikaina baita. Bera gabe ez legoke filmik. Gainera eskerrak eman nahi dizkiot Fil de la Chance eta Sansa filmi ekoizlei eta Astenola Productions di ere bai. Baita ere Belgikako Zinematografia Zentrori, Canal Plusi ere bai. Nire amari, nire aitari eskerrak. Eskerrik asko. Eta gainera, pozpozik nago, eskerrik asko esatea, pozik nago nire neskelagunari eskerrik asko esateaz, eta mila esker ere zinemaldiari zoragarriak zarete. Film hau hemen lehen aldiz estrenatzea benetan guztiz berezia eta ederra izan da zuzendari gisa. En cada edición, el Edizio bakoitzean epaimaiak sail ofizialeko film bati sari berezi bat emateko aukera izaten du. Aurtengo hautatua ezagutzeko Juan Antonio Bayona epaimaiburua hartuko dugu. Gabón, bonanit, buenas noches. El jurado... Epaimaiak sari berezia eman dio, bere kamera periferiara gutxitan filmatutako aurpegi eta paisaietara zuzentzen duen film bati. Demorari buruzko begirada eskuzabal eta gizatearra marrazteko. Bidaia horretan zinemaren funtsa bera gogora ekarriz. Epaimaiaren sari berezia Historias del buen baileretza da, Jose Luis Gerinena. Saria jasotzeko hemen dugu Jose Luis Gerin. Baita Javier Lafuente, emazte banco. De la Trinidad. Muchas gracias. Eskerrik asko. Dudaba mucho que me cayera algo. Nuen uste zer izango nuenik, saririk izango nuenen jakin da antzezleak zirela gehien bat epaimaiaren kideak, eta nik normalean ez ditut antzezleak izaten nire filmetan, beraz eskerrik asko. Jotak esan dit, oraintxe. De Trinidad. Trinitateko auzoa dela, mugakide dena Balbonan, nik hor egin dut filman eta bera aurkoa omen da. Beraz ondo ezagutzen du Jotak nik landu dudan materiala. Bueno, Gaia.
Este es el premio que me dieron hace 25 Hau da, duela 25 urte eman zidaten saria, hementxe bertan eman zidaten gainera. 20 años no es nada, decía. 20 urte ez da ezer, esaten zuen Jordak, 25 ere, ez da ezer. Gracias a Eskerrik asko Donostia Zinemaldiari. por acoger una Eskerrik asko tan artesanal. hain artisautza film bat hartzeagatik, film guztiaek dute zati bat industriatik eta beste zati bat artisautzatik. Eta Y en esa dialéctica dialektika horretan mugitzen gara normalean, baina gure filma oso artisaulana da. Eta gu gaur gauden erakusle honetan, industria handienak hainbeste gutiziatzen duen horretan, ausardi handiko keinua da eta eskerrak eman nahi ditut horregatik. Gainera, una película de naturaleza documental. Dokumentalizarea duen film bat segregatzen ez delako, eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Askotan zinema dokumentala tratatzen dugu kondeszendentziaz. Hau da, beharrezkoa balitz bezala, baina ematen du nagitasuna ematen digula egiteak eta batzuetan kalitatea eta dokumental baten kalitatea eta interesa lotzen da defenditzen duen kausa horrekin. Batzuetan konotazio ereduen mailetzat hartzen da, eta nahi hori etzait gehiagi gustatzen. Ez dakit zergatik joan naizena adarretatik, nik eskerrak bakarrik eman nahi ditut, hau da. Ez duzuelako bidali dokumental bat beste atal batera eta film gisa hartu duzuelako. Galdetzen diat askotan, zer egin duzu, film bat edo dokumental bat? Hori askotan gertatu zait. Bueno, gracias. Bueno, eskerrik asko, Diana Ibarra, nire Poco haría sin ella. bikotekidari gutxi egingo nuke bera gabe. Gael Jones, nire ekoizle frantziarra duela 20 urtetik, ona, eta baita ere Ilusoseko taldeari ez bakarrik ekoizlei, baizik eta nirekin bat egin duten Iluso guztiei. Nik oso gutxi eman ezakeen trukean egia esan. Temporal muy amplio. Oso garai luzea hartzen duen film bat baita. Eta batez ere noski Balbonako auzokidei. Naiz eta bereiek ez jakin, bereiek dira gidoilariak ere gure filman. Y ellos me han abierto. Eta beraiek ireki egin ditate bide berri bat zinemaren alorrean. Eskerrik asko beraz. Eta sari garrantzitsuenaren unea iritsi da. Film honenaren urrezko maskorra. Elia Kazan, Fred Zinnemann, Eric Romer, Victor Erice eta Jaione Konborda dira sari hori jaso duten zuzendarietako batzuk. Gaur beste izen bat idatziko da Donostia Zinemaldiaren historian, film honenaren urrezko maskorra Juan Antonio Bayona epaimahaiburuak emango du orain. Eta film honenaren urrezko maskorra Los Domingosentzat da, Alauda Ruiz de Azuarena. Saria jasoko dute Alauda Ruiz de Azua zuzendariak, Marisa Fernández Armenteros, Sandra Hermida, Naikari Ipiña, Manuel Calvo, Guillermo Ferrer eta Fran Araujo ekoizleak. Wow. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, mila eskerrik asko epaimahaiari ohore honengatik. Eskerrik asko Donostia Zinemaldiari. Por esperarnos, por hacer posible. Gure zain egoteagatik, filma estreinatzeko eta harrera zoragarria egin zigutelako gainera.
de todos los que hemos hecho la película. Filma egin dugun guztien izenean hitz egiten dut, ekoizleen izenean ere bai noski. Gustatuko litzaidake esatea? Creo que sí, que si amo el cine... Zinema maite badut da beti irakasten didalako beste leku batetik begiratu daitekela. Eta desberdin begiratu daitekela gainera, eta zure modukoa ez den zerbait ulertzen laguntzen duelako. Nik uste dut zerbait ulertzeak esan nahi dula zilegiztatu egiten duzula, balidatu egiten duzula, baina bizi gara mundu batean non nik ziurtasun badut beti badagoela zu bezalakoa ez den jendea. Eta horregatik merezi du zinema izan dadin topagune bat, gogoetarako, eztabaidarako gune bat, beraz, mila esker, Fedea bueltatu didazuelako, egin didazuen harrerarekin. Eta alde pertsonaletik gustatuko litzaidake saria posible egin duen talde osoari eskentzea nire familiari Cesarri eta Dani nire semeari, bera baita nire ipar orratza nire poza. Eta nire beste ipar orratzak esaten dit Gazako genozidioa kondenatu egin behar dugula eta eskatu egin behar dugu gelditzeko. Y despedimos al jurado de esta 73. Agur esango diogu epaimahaiari. Txalo zaparrada bat beraientzat. Zorionak egunotan zinemalitik igaro diren film eta telesail guztiei. Gaurtik aurrera, hurrengo edizioan hasiko gara lanean. Bueno, vamos a pedir a los representantes... Eta film irabazleen ordezkari eskatuko diegu prestatzeko azken argazkia egiteko. Eta bitartean jaialdiak eskaintzen duen azken filma aurkeztuko dizuegu. Lehiaketatik kanpoko amaierako filma. Winter of the Crow da film hori, Poloniaren, Erresuma Batuaren eta Luxemburgoren arteko ekoizpen bat. Kasi Adamikek zuzendua. Polonian gerra lege martziala aitortu eta Varsoviako kaleak tankez bete zireneko gauean kokatutako thrillerra. Halo, działa? Telefon działa? Jest sygnał? Proszę pani, jest sygnał? Ma pani sygnał? Telefon działa? Jak to pani zrobiła, że nie działał? Ale ja muszę dzwonić do żony! Czekaj! Para presentar la película... Filma aurkezteko gurekin ditugun recibimos a su directora... Zuzendaria Kasia Adamik, antzezlea Leslie Manville eta ekoizlea Stanislaw Txetxik. Buenas noches, San Sebastián. Gabon Donostia. Kaixo. You're going to be the first European audience to see the film tonight. Zuek izango zarete Europan lehen ikusleak. Eta oso estresatuta eta urduri gaude. Eskerrik asko Donostia. Ore handia da itxiera ekitaldian parte hartzea eta zuekin egotea gaur gauean. Eskerrik asko Luisi eta Enrikeri gainera jaten eman digutelako bikain.
And the movie, you know, I don't want to talk about the film. You saw a clip, Eta you're going to see the film in a ez dut second. filmari buruz hitz egin nahi, ezatetxo bat ikusi duzue, pasarte bat, eta ondoren ikusiko duzue osorik. Anti-thriller, so I hope you enjoy it. Mundu hotz bat erakusten du, anti-thriller bat da egia esan. Espero dut filma estimatuko duzuela eta zinemaretoetara joaten jarraituko duzuela zinemaldia bukatzen denean ere. Bai, hau baita gure bizimodua, hau baita gure bizitza. Leslie Manville ere gurekin dago. Hello. I haven't been Kaixo. to San Sebastian Film Festival before, so I'm... Enuen Donostia zinemaldia ezagutzen eta benetan zoragarria izan da hemen egotea hiri eder honetan, hiri zoragarri honetan eta zinemaldia bikain honetan. Orea handia da niretzat, gure filma itxierakoa izateaz zinemaldi zoragarri honetan. Eskerrik asko. I just want to add a few things. Bai, besterik gabe erantzi nahi dut. To all the winners, nominees. Zorionak eman nahi dizkie dala irabazle guztiei gau zoragarri honetan. Eta bai, zorionak familia osoari, zinemaren familia osoari. Eskerrik asko lagundu diguten pertsona guztiei film hau egiteko orduan. Espero dut film honek mezu batera eraziko duela. Zuei guztioi espero dut gainera gozatuko duzuela filma ikusteaz eta behar izan ez gero edo galderari balin duzue, gero erantzungo dizuegu gozatu. Gabon. Ahora sí llega el momento de hacer la foto que bai, eta orain del festival. Iritsi da argazkia egiteko unea. Irabazle guztiak elkartzen duen argazkia. Eguneko denbora tarte laburpean bizipen zoragarriak izan ditugu. El Zinemaldi no acaba aquí. Zinemaldia ez da hemen amaitzen urte osoan zehar zinemaldiak antolatutako ekitaldiak izaten dira. Zinema jendearen gandik hurbil mantentzen dutenak eta zinemaldia gero eta indartsuagoa da zinemara joaten zareten bakoitzean. Eskerrik asko eta datorren urtera arte. Zorionak.